Kaixo, ni Juan Latorre naiz, Eraman kooperatibakoa, eta Gasteizen banaketak egite ditugu Sama bizikletekin. Bueno, egia da Gasteiz oso hiri berdea dela, baina nabaritzen da urtaroetan batez ere, udan gero eta bero gehiago egiten duela, neguan gero eta elur gutxiago jausten dela, eta gure begian aurrean ari da aldatzen. Eraman kooperatiban, aldaketa klimatikoari aurre egiteko mugikortasun jasangarria sustatzen dugu, eta hiri barneko banaketak bizikletan egiten ditugu kotxe zein furgonetak aparkata usteko. Gustatuko litzaidake urtaroak mantentzea nik ezagutu dituen moduan, eta bizikletan disfrutatu alizatea, udan, udaberrian, udazkenean, neguan, eta horrela mantentzea nire semealabeko lan ezagutzeko. Gasteizen aldaketa klimatikoari aurre egiten diogu banaketa jasangarriekin.